Arratsalde on dizuela pilotazaleok, Lesakako udal pilotalekutik. Ados pilotaren San Fermin torneo ari da, pixkanaka bukatzen, lautardiko txapeldun zein den larun batean jakin genuen Iruñean, astelenean jokatu zen Binakako lehiaketaren final laurdenetako partida, eta ura irabazi zuenak gaur hemen jokatu beharra dauka multzo buru den Jera Iturriagaren eta Leire Galean oren aurkaiaz. Irati Zabalarekin batera Jera Iturriagak torneo hau irabazi zuenez, jokamolde honetako torneoa irabazi zuenez, final erdietara arteko bidea egina dauka, aurretiaz bat ere partidarik jokatu beharrik gabe, eta beraz berekin batera bikote osatzen duen Leire Galean orentzat ere berbera da egoera, eta aurkariak Ainhoa Ruiz da Infante eta Amaia Arrastia ligaxka jokatzetik datoz, lehen partida galdu egin zuten Ubiden hilaren 22an Barrokalen eta Mujikaren aurka, 22 eta 18, final laurdenetako klasikoa, final zortzirenetako klasikoa Eguesi Barko latzen irabazi zuten iragan ekainaren 28an, Oskozen eta Perezen aurka 22 eta 6, eta horrek eman zien astelenean Imozko latasan aritzeko txartela, eta partida hori ere doi irabazi zuten 22 eta 20, partida guztian zehar aurretik joan eta gero aurkariek estutu zituzten, baina azkenerako partida aurrera ateratzea lortu zuten eta baita garaipenarekin gaur hemen egoteko txartela bera ere. Eta orain ikusi egin behar, bi eguneko tartea ez da bereziki luzea eskuak errekuperatzeko, baina Amaiak eta Ainhoak biek dituzte eskuak eta gorputza behar bezala, eta horrek ez dakar inolako eragozpenik hemen gaur aritzeko. Ainhoari berari egokitu zaio partidako lehen sakea, eta bera dator sake ateratzera. Epaile lanetan gaur bertako Arkupe Pilota elkarteko kide den eta horretaz gain Nafarroako Pilota Federazioko epaile den Jose Luis Teintak jardungo du, eta bada zer nolako partida ikusteko moduan izaten garen hemengo udal pilotaleku dotore honetan. Lehen tantoa jokoan eta hoi bezala Ainhoa Ruiz da Infante erasoan lehen da bizi luzexiago moztu du, bigarren honetan laburrago, eta gero atzera eman da doa pilota hori, ia pasata zuen Leire Galeanok, jotzea lortu du, baina ezin izan dio txapa gainerainoko adina indarreman, bat eta huts beraz, abiadura handian jokatutako tantoaren ondoren, lendabiziko tantoa Ruiz da Infantek eta Arrastiak egin dute. Berriz ere bat, hor, sake ateratzera Bizkaitarra, sakea luze jarri du, seiterditik Galeanok eraman, eta gainera Ainhoari bueltan sartzeko aukera kendu. Iturriagak txokoan barrena luze, irutarditik luze xeago erantzun dio pilota horri Arrastiak, eta toki berean jarri du, ezkerparetara itxatxita Leire Galeanok horren ostean. Oraingoan Jerak atzera, itarditik lau eta laurdenera. Arrastiak makurtuta jaso, Leire sartuko da oraingoan, kantxaren erditik ezkerrez luze, bitik irutardira. Txokoan utzi du pilota Amaiak, labur geratu zaio zertxo bait, eta horregatik ez du behar bezala, nahiko zuken bezala jozerik izan, alere txokoan pilota jaitsi du, eta pilotaka da horren laguntzaz lortu dute bigarren tantoa Ainhoa Ruiz da Infantek eta biek. Atera du sakea Bizkaitarrak, hau ere gaizto doa, ez du erantzunik izan. 3 eta huts, badakigu sakatzaile fina dela Ainhoa Ruiz da Infante, eta saketik min egiten ahal eginduko da. Partidaro egiten ahal egintzen den moduan. Eta Iturriagak ere arma nagusietarik bat du sakea, eta horri etekin atera beharrean izango da. Gorriek lehen tantoa egitea lortzen dutenetik aurrera, sakea luze, baina ezkerpareta
hainbeste harrapatu gabe, eta gero berriz ere Leirek sake eraman duenez, piloteoa ikusteko modua izango dugu, jera sartuko da. Bat eta erditik atzera, pilotaka da bizia, eta azkarparetara itxatxia, bostetik eraman Amaiak, erriz ere txokoan barrena luze jarri, Amaiak jaso, Leireri utzi dio jerak eta Leirek ero ezkerrean bildu du pilota, ezkerrera bildu du pilota. Kantxaren erditik orain jantzu, olarrak luze, irutarditik, irutardira. Jera sartuko da urrundik, itardi irutik luze atzera. Bostetik Amaiak luze arrotu, eta jerari sartzeko aukera kendu, hori izango da gaur bi atzelarien helburu nagusia, aurrelariei sartzeko pilota garbirik ez uztea. Badakigulako nola Ainoak ala Jerak aukera dutenetan erasora joi dutela inolako beldurri gabe, eta aurrealdean pilotaldekuak badu, pilotak geratzeko joera agertzen duen guneren bat, aurretiaz Ainoa sartu denean horixe antzeman baitiogu pilotari, eta horrez ezik baita berotzearik eta egiten ari zirenean ere. Beraz horri ere jarraitu beharko diote pilotariek, naiz eta pilotalekua bera izanik guztientzat moldatzea bestelanik ez duten izango partida guztien zehar. Tanto luzea doa, txokoko deja da Ainoak, Jerak eraman eta pilota ideki, gero bien tartera bildu Ainoa Ruiz Infandek ongi hautsi dio Leire Galeanok, txokoan jokaldi gaiztoa Amaiak, deja da berriz ere toki berera Ainoak, baita Jerak ere, Amaiak horren ostean zabaldu, kontrakantxaren ingurutik zabaldik bildu Leire Galeanok, eta gero kantxaren erdik zabalera, jokaldi bizi eta indartsua Ainoak, zuzenean zabaleraino pilota eraman duena. 4 eta huts, tanto piloteatu eta luzea izan da, eta berriz ere saririk gabe jarraituko dute Iturriagak eta Galeanok. Tantoan zehar bigoteek izan dituzte jokaldiak egiteko eta tanto amaitzeko aukerak, baina defentsalan aipagarria handia erakutsi dute lau pilotariak, eta horrek tantoa gehiago luzatu du. 4 eta huts, tanto luzen ostean laburrak etorri hoi dira batzuetan, eta ea bada hau zarnolako irteten den, txokoan barrena luze Ainoak, Leirek arazorik gabe jaso, zabalera Amaiak, Jera bere tokitik ateraraztera, gainera etorri zaio zertxo bait, baina nola edo ala joal izan du, bolea sartu da Ainoa, Jerak eraman eta txokoan bertan utzi, Amaiak zabaleratu, Leireri pilota eskuinez joarazteko, txokoan jokaldia Ainoak, oraingoan keinua, zabaletik zabalera luze Amaiak, Leirek eskubiarekin jo du, herriz ere Ainoaren jokaldia, urrundik kantxaren erdira, Jerak eraman, txokoan utzi du Amaiak, Leire Galeano iritsi da, beste txokoko dejada bat, horretara ere iritsi da Leire, gainera bidali dio pilota Ainoari, eta gero berriz ere ezkerretik eskumara txokotik zabalera irekin nahi izan du, hori egin du, baina kanpora joan zaio gehiegi ireki duela eta. 5 eta huts beraz, aurretik jarraitzen dute urdinek. Jerak Leireri, venga Leire esan dio, lanean jarraitu behar dute, naiz eta horren jakitun diren partida hasi aurretik ere baitza egiten gaur lanak izango dituzela Ainoaren eta Amaiaren kontra, bigote sendo eta lehiakorra osatzen dute, Bizkaitarrak eta Nafarrak astelenean partida gehienean aurretik ibili eta gero bukaeran estutu zituzten, Natale Aranburuk eta Anemendiburuk, naiz eta gero aurkariak hobekien ari zirenean partida irabazteko gauza izan. 6 eta huts, 6. tantoa Ainoak saketik lortu du, eta zuloa zabalagoa izan ez da den partida lehen aldiz etetea erabaki dute Jera Iturriagak eta Leire Galeanok, Jerak berak
Epaileari Jose Luis Taintari adierazi baitio partida geratzeko intentzioa zutela. Botillero aurreratu zaie, Jerari eta Leireri hoi bezala gaur ere aulkian aholku emaile Leireren aita Jose Mari Galeano izango dute. Eta tartean epaileak berak nahaste txiki bat izan du etenaldi kopuruarekin, 4 eskaditzak gehienez, bikote bakoitzak partida guztian zer eta horixe aipatu diote. Baita Ruiz Larramendia doseko pilotari eta kideak eta baita hierak ere aulkira horretaz kaldezka pilotari aurreratu zaienean. Etenaldiari zegokion tartea amaitu dela adierazi du Tainta jaunak azkenengo trausia eman dio. Boti jaurari hain Ruizen jandek eta berehala izango dugu berriz ere partidako ondorengo tantua orotara 7. izango dena jokoan Leire Galeano Gainori pilota pasa bezain pronto. Bizkaitarranen eskuetan da pilota eta horrek esan nahi du bat horrela pixkanaka sake ateratzera Ainhoa Ruiz Infante luze jarri du eta aizto hau ere ezkerparetaren ingurura ezkerparet handirik harrapatu ezpadu ere Amaiak jaitsi, Jerak eraman, berriz ere aukera garbia Ainhoarentzat, honek ere moztu, Amaiak baino zehatzago, eta zuzenean sari eman dio, bikote urdinari Ainhoaren mozketak 7 eta huts, 3 pilotakadako tanto azkarra, eta urdinek edarki jokatua, aurrena Ainhoak sakearekin aurkariak behartu, ondoren tartea zabaltzen egin du da maila eta gero bikaina amaitu du tantoa. Pilota moztearen bitartez Ainhoa Ruiz Infantek 7 eta huts, beste tanto bat jokoan, beste aukera garbi bat bizkaitarrenentzat, txokoko dejadara iritsi daiera, berriz ere bien tartera moztu, Galeanok 3 tarditik eraman, eta Amaiak 3 tarditik luze 5 terdira, Leirak eraman eta Ainhoari sartzeko aukera gendu, lehen aipatu dugu. Horixe izan daitekeela behar bada partida guztion zehar atzelari bien helburua, aurkariari aldelarik bizkarra erakutsi eta aurrelariak bukatzeko aukerarik izan ez dezan ahal du, naiz eta orain arte Ainhoa Ruiz Infanteari den tanto sortarik handiena egiten, biparetaren bidez amaitu du urdinen 8. Otxandiarrak eta apurka zabaldu diete zuloa markagailuan 8 tantorena hain zuzen ere. Kamu txestirari, inolaz ere Jera eta Leire defentsa lanean, baina dos pilotaren jarraitzaile baldin bazarete jakingo duzue, Ainhoaren sakek askotan partida norabidera dezaketela eta Ainhoak sakea duenean asmatzen baldin badu behintzat aukera gehiago izan ditzake jokoan, tantoa jokoan denean eta gaur horixiari gara ikusten defentsan serio bihar dute partida hasi denetik Jerak eta Leirek, baina orain arte Jerari ere zaio aukera handiegirik etorri eraso garbietarako behintzat. Eta horretan ahal egin du beharko du. Nola edo ala leitzarrak, txokoan utzi du pilota hori. Ainhoak eraman eta gero bien tartera bildu, txosta joarazi dio gainera pilotak Amaiari eta gero beste zafraldi bat Jerak, 5 terditik pilota jo bai, baina biltzerik ez Amaia arrastiak eten dute. Urdinen tanto bola da pilotaka gaiztoa jarri du atzean Jera Iturriagak eta Amaia arrastiak eramaterik ez du izan, horrekin jarraitu nahi duten galdetu dio
Jose Luis Tainta epaileak Jera Iturriagari eta beste bat erantzun du aurrelari Leitzarrak, aukeran dituzte Saskiko pilotak ea zein apartatzen duten. Jera ere sakatzailea da, jakingo duzuen ez, eta ez dakit nolako materiala komeniko litzaioken bikote gorriari, baina heninduke bat ere harrituko gorriek pilota bizi bat hautatzeak. Amaia Arrastiak Jera Iturriagari pasa dio pilota eta badator Leitzako aurrelari bizia, pixkanaka, pausoka sake atera. Atera du sakea, bostetarditik Amaiak eraman, Jera sartuko da berriz ere bitarditik, gaizto moztu, Amaiak jaso eta pilota zabaleratu eta gero ezkerrez, luze, ezkarparetan sartu du. Leire Galeanok bostetik Amaiak jaso eta gaizto bildu, horretaz gain, txokoan jokaldia Ainhoa Ruiz da Infantek, Amaiak ez Jerak jaso, berriz ere txokora gaizto Otxandiarrak, aukera garbia izango du orain ere, atzera oraingoan txostegin dio pilotak Leire Galean hori eta ezin izan du ezarregin pilota eramateko bederatzi eta bat, eta berriz ere partida hasieratik urdinak erabili duten pilota kantxaratuko dute tanto honetarako bederen Ruiz da Infantek eta Arrastiak. Atzean bi tanto bukatzea lortu du orain arte Ainhoak eta beste bi ere baditu sakez eginak eta bana zabalean moztuta eta biparetaren bidez lortuak. Sake gaiztoa, seiterditik eraman Leire Galeanok eta gainera aurrean Ainhoa saiestu. Eta ea bada, piloteoan zebikotek lortzen duen tantoa. Ongi jaitsitakoa Ainhoak, Jerak jaso, zabalean luze eta indartsu orain. Iturriagak eraman, kantxaren erdian utzi du pilota Ainhoak, Jerak jaso. Erdi aldera berriz ere, Ormabiko Jerak, iritsiko da Ainhoa eta zabalean barrena luze jarri. Eta Leirek lurretik pilota jotzeko hastia izan du, ez halere nahiko zuken legez, baina doi geratu da, txapa gainera iritsi gabe. Abiadura handiarekin erabili ohi du pilota Ainhoa Ruiz da Infantek eta gaur ere halaxe diardu. Zabalean hoxe izan da, berak lortutako bigarren tantoa. Eta berriz ere sakearekin arrisku handia izango dute urdinak hemendik aurrera. Jerak sakea lortu duzenean ez du baliatu tanto hiladatxo bat egiteko eta orain Ainhoa berriz ere partida hasieratik erakusten ari zaigun ari jarraiki asmatzen ari da, sake bueltan txokoan dejada egin du eta 3 pilotak eta besterik jo behar izan dituzten honetan herriz ere tantoa urdinek lortu dute. 11 eta bat eta iritsi dira lanerdietara Ruiz da Infante eta Arrastia 16 minutu terdi pasatxo besterik ez, partida hasi denetik eta azkar doa. Sakera dator berriz ere Ainhoa Ruiz da Infante, labur atera du, aurrekoak baino laburrago, baina pasa du, 3ko arrastoa, berriz ere luze atzera, 5 terditik Leire eraman, eta Ainhoa kendu gainera. Amaiak bien tartera jaitsi, txostegin dio pilotak Jerari, baina ekartzeko ez du aparteko arazorik izan. Ainhoa gatzera, eta Leirek sotamanoz ezin egaldi handiekiko pilotak da horri hautsi. 12 eta bat, eta berriz ere aulkira datoz, Iturriaga eta Galeano, etenaldi hau ere. Jerak berak eskatu baitio Jose Luis Tainta epaileari.
pilotariei zutitzeko agindu die epaileak eta badatoz berriz ere. Gaurak lanerako kantxara, benga Leire esan dio Jerak lagunari. Zutitu bezain pronto eta ea bada. Bigarrenetan aldi hau eskatu ostean partidaren norabidea aldatzen has daitezkeen. 11 tanto egin beharko lituzkete aurkariekin tanto kopuruan bat egiteko, baina den da bizi sakea berreskuratu beharko lukete. Horretarako tantoa behar dute baina. 12-1 marka joan eta beste tanto bat jokoan jarri du. Ainoak ateratako sakeak, joteoan aukerakoa izan du aurretiaz. Ainoak tantoa bukatzeko nahiz eta jokaldirik egin ez duen. Horrengoan berak jaitsi du, Jerak eraman eta pilota ireki. Txokora gaizto moztu Ainoak, Leirek ekarri. Ainoak atzera, kantxaren erditik sartuko da Lautar ingurutik Leire, baina ezin. 13-1. Galeano galdu duen bigarren pilota. Laguna uspotzen ari da Jera Iturriaga, benga Leire. Esan baiti orain ere Ainoa sake ateratzera abiatu aitzin, baina aurrean sartzeko aukera gehiago eduki beharko lituzke Jerak, egingo badu. Eta etortzen zaizkionean, asmatzea ere derrigorrezkoa luke. Leitzarra gorengoan berak jaitsi du indarrandian, txokoan dejada Ainoak, saldu utzi du bere burua Jerak. Eraman besterik ezin izan baitu egin eta gero aurkariei pilota buruzain pasadi Ainoak eta hala lortu dute urdinek euren 14. tantoa. Joko praktikoa erakusten ari da gaur hemen lesakan Ainoa Ruiz da Infante eta gauza guztiak gertatzen ari zaizkio. Orain arte ezpaitu bat ere pilotarik galdu. Guztiak egindakoak ditu eta mordoska bat 11 orotara lortutakoetatik erdiak baino gehiago atzean 4, sakez eta zabalean bina eta bana moztuta biparetaz eta dejadaz. Sake gaiztoa, 6 erditik eraman Leire Galeanok eta baztertu gainera berriz ere atzelari Gipuzkoarra sartu da. Eta gero bitarritik luze hasten du Ainoa Ruiz da Infantek. Jerak atzera, irutarditik, lautardi bostera. Arrastiak jaso, berriz ere Iturriagaren zat aukera. Luze, irutarditik Amaiak atzeratu. Eta lauan jarri, baita Galeanok ere. Atzelaria gari dira orain. Elkarri bizkarra erakutsi guran nor baino nor gehiago eta aurrelariak ikusle soil. Kontrakantxatik sartuko da Ainoa, bien tartera bildu alere. Zabalera Amaiak berak, Jerak eraman sotamanoz. Zabaleraino etorrika, Ainoak moztu, Leirek ekarri, baina aukera garbi utzi dio. Ainoari aidez sartu da Antzuolarra eta gero Otxandiarraren dejada legina, txapapera joan zaio betzen aukera txarra aurretiaz. Asko behartu baitituzte aurkariak, tanto guztian zehar. Baina hainbeste jokaldi egiteak batzuetan arriskuak hartu beharra ere badakar eta hori pasatzaio eta hori pasatzaio azken tantoan Ainoa Ruiz da Infanteri. Aukera onari guztien egin nahi izan ez dionean txapapearekin egin baituen kontrol. 2-14 berriz ere sakea berreskuratu du Jera Iturriagak eta orain saketik eta jokaldietan asmatu behar. Sake gaiztoa Jerak berak, Leirek
eraman azkenean ikuste hor zalantza egin duela, Jerak sartzeko moduko pilota izan zezakela uste izan baitu, Amaiak Zabalera, Jera dator bertara, ekarri, Ainoak ere atzera, Jerak ia pasatako pilota unpairez sotamanot jaso, Ainoak jokaldia txokoan, Zabalera Amaiak berak, eskuinez sartu da Leire eta pilota eraman du, berriz ere Zabalera Ainoak, hau ere eskuinez ekartzea lortu du Leire Galeanok, bolea geiztoa eta bizia Ainoak, Zabaletik Leirek txokorantzko deja da, sotamanot sartu da Jera eta pilota atzera bidali, Amaia sartu da ezkerrez, eta baita gero luze-luze biterditik. Hiru terdi Laura, lauterdian pilota ezkerparetaren inguruan intzatzeko Leire Galeano. Luze-luze orain ere, Antzu Olargazteak, eta baita Arellanoarrak ere, atzelariak. Pilota arrotu nahian, orain urrundik, hiru terdi ingurutik, ikuste hor, jokaldi egin nahi izan duela Amaia Arrastiak, zuloa bazen aurrealdean eta aukera ere etzen. Inolaz ere gaitza jokaldi egiteko, baina txapazpira joan zaio. 3-4, hau ere tanto gogorra izan da, baina lan egitearen eta aurkariak behartu eta haiei lana eginaraztearen poderioz, Jera eta Leireren markagaiurako izan da. Partidako 17. tantoa. Eta horixe izan du. Partidako galdutako lehen tantoa, lehen pilota Amaia Arrastiak. Beste tanto bat jokoan da Jeraren sakearekin, atzera Iturriagak berak, Arrastiak eutxi eta Jera atzera etorri da pilota hori eramateko luze-luze gero. 3 lauter dira Ainoak, Leirek eraman, Zabalera bizi eta indarrean Ainoak, hanketara jokatuta gainera, Jera Iturriagari, beste aukera garbi bat, txokoko deja da ona, eta bigarren botea egin ostean jodu pilota Leire Galeanok, nola nahi ere, ez da txapa gainera iritsi, 15 eta 13, dejadaz Ainoak bukatutako bigarren tantoa izan dago eta berriz ere azkar asko erabaki du pilota aldatzea Ainoak berak, euren aurrez, euren aurretia zebiletako ura aterako zuen seguruenik Bizkaitarrak, honekin egin baitu tanto gehien partida guztian zehar. Atera du sakea, luze baina ezkerrera, saiterditik, edarki jaso, ezkerrez Leire Galeano, pilota moztu Ainoak, hanketara jokatuta berriz ere, Iturriak Aleitzarrari, Arrastiak atzera, Galeanok jaso, Amaiak Zabalera, Jerak bildu eta pilota moztu nahi, ez da alere pilota ezkerparetan sartu, txokoan utzi du Ainoak berak, Leirek atzera, kontrakantxatik bildu Amaia Arrastiak, Jerak erriz ere txokora bizi eta indartxo, eta Ainoa jotzen saiatu da, baina ez den izan du, Amaia ere gertu zuen. Ainoak berak eta behar bada atzelariari uzteko moduko ere izan zitekeen. Ainoak jo nahi izan du, baina ez du jasotzerik izan, 15 eta 4 eta 15 esan da azken tantoa gorriek egin baitute eta orain ze pilota atera erabakitzeko lanean zeinen aldeko apustu egiten duten. Zalantza handiegirik ere ez du egin Jerak eta beraz uste dugu euren aurrekoa izango dela hau ere, lehen Ainoak eta Amaiak egin duten gauza berbera egin izango dute orain ere beraz. Iturriagak eta Galeanok. Jeraren eskuetan da pilota, eta badator Leitzarra, sake ateratzera.
Amaia ongi erantzun dio sakeari, Leireri esegindako pilota izan da azkena, gainera iritsi da pirika eta errestoa zaildu dio horrek. Ainhoa Arruza infanteri, alere hemen ondo zein gaizki jodako pilotakadek balio bera dute, gainean izan ezkero kanto dira eta txapa gainean edo pilotalekuaren mugen barruan izan ezean aurkariak lortzen du tantoa eta kasu honetan usaz egindako tanto honek Gorriei 5. eman die. Erak ireki, zabalean deja da Ainhoak, erak berriz ere txokora, txosta egin dio pilotak Amaiari eta preste gonagatik ere horrek ez dio pilota jotzea albidetu. Defentseko pilota zirudien erasoko bihurtu duerak eta horri esker lortu dute horriek 6. tantoa. Gertu da berriz ere Jera Iturriaga beste sake bat ateratzeko. Ator Mantxo sakerako ate du sake erdi-erdikoa, lauterditik Amaiak luz erantzun dio, berriz ere aurrean aukerarik ez uste arrean Jera Iturriaga pilotari arriskutsuari aurrereari baita duen arriskuaren berri ematen, aukerak etorri zaizkion guztietan saiatu baita gogotik. Ainhoak moztu, Leirek jaso, arrastiak zabalera, gainera etorri zaio pilota Jerari, baina ongi ekarri du, gero gaizto moztu bien tartera Ainhoa Arruza infantek eta Leirek eramaterik ez. 6 eta 6 berriz ere sakea berreskuratzearekin batera pilota aldatu dute urdinek. Euren aurreko izango da partida guztian zehar etekinik handiena eman dien pilota. Sake gaiztoa ezkarparetara, bostetorridik erarki eraman du. Zaila izan arren Leire Galeanok, herriz ere ezkerrera arrastiak, ongi jaso du. Leire, bien tartera Amaiak. Leirek txokoan barrena luze, Amaiak jaso eta erari sartzeko aukerak endu gainera. Ainhoak aukerakoa. Herriz ere bien tartera moztu, Leirek ekarri. Zabalera orain jatamano zautsi dio pilotari Jera Iturriagak. Bien tartera Amaiak, Leirek eraman. Ainhoak zabalera, erak bildu eta gaizto jarri. Ainhoak ireki. Eta ezkerparet handiarekin bildu. Amaiak doi gainean jarri. Txokoan barrena luze Ainhoak eta Leirek eramaterik ez du izan, hor gorputzera bidali dio pilota Ainhoak Leireri, atzerak azetorrela jo behar izan du gainera, horiek ez dira jotzeko jarrerarik onenak eta bateko eta besteko pilotari ezin izan dio. Ganorazko erantzunik eman Leire Galeano, 17 eta 6. Sakea hartu dutenetik lortu duten 2. tantoa izan da hause, segina lortu duten 2. izan da hause. 17 badituzte denera lortuak orain arte eta 22ko bosten faltan besterik ez dira. Sakeari Leirek erantzun dio, Amaiak atzera eta baita Leirek berak ere. 3 terdi lautik. Berak moztu, hanketara.
Ruiz Infanteri, airea gero Zabalera. Ainoak bildu berriz ere Zabalera, atzerak adatorrela pilota jotzeko astia izan du Ainoak, baina honi ere lehen Leireri pasazaion gauza berbera, edo antzekoa gertatu zaio. Pilota jo horren, behar bezala, piltzerik ez du izan. 7 eta 17 betatz. Eta orain, okerra ezpanaiz, urdinen pilota horrekin berarekin jarraitzearen aldeko auto egin du bikote gorriak. Haure eskuetan ongi sartzen hariko zaien seinale. Hain segur. Atera duzake aierak, gautarditik Amaiak jaso, galean okatzera luze. Eta baita Amaia Arrastiak berak ere, aurrelariak orain artean ikusle soil eta atzelarien ganda. Kantoaren zama hor, ez dakit bote txarra egin dion, pilotak ere Iturriagari, eta azkenerako horregatik aldatu behar izan du eskua. Eta Amaiak ere, hanka sartzea egin du, bote egin ostean aurrera etorri da eta pilota konturatzerako gainera etorri zaio. Eta ez din nahiko zukeen eran jo. 8 eta 17 Ainoak ez Amaia galdu duen bigarren pilota izan dause. Eta baita sakea hartu dutenetik gorriek segidan egin duten bigarren kintzea ere. Sakea izko oiera, gazkarparetara bildua, Hormabikoa orain, asko zabaleratu gabea, txoko bandejada Ainoak, baita aierak ordainetan ere, eta azkenean ez dira iritsi, ez aurrelaria eta ez atzelaria ere. Bederatzi eta 17, hor Ainoak ez du hainko atarte izan pilotara iristeko eta Amaia ale egin du da pilotara iristen ez dute helburua lortu. Alere. Bederatzi eta 17 dejadaz Ierak lortu duen lehen tantoa izan dause. Ainoa baino gutxiago egin ditu, baina orain ari da erasorako aukera gehiago izaten eta baita sortzen ere bere buruari. Eta horixe behar du. Pilotari oldarkorra da oso eta aukerak sorrarazti behar dizkio bere buruari, orain ere azkar asko ekin dio lotxaga berasoari aurrena pilota moztu du eta ondotik bi paretarekin tantoari bukaera ezin hobea eman. 10 eta 17 eta partidan lehen da bizikoz etorriko dira ulkira orain Ainoa eta Amaia, bi pareta egin bezain pronto epaileari etenaldi eskaera egin baitio Ainoa Ruiz Infante bizkaitarrak, hurbildu zaie botilleroa lehen bezala aukira Iera Iturriagari eta Leire galean hori, bat ere gabe dira ulkian Amaia eta Ainoa, naiz eta zien gurasoak hemen diren armaietan pilotariei bultzaka. Pixkanaka ari dira. Markagailuan tartea tantorik tanto murrizten Iturriaga eta Galean oraindik ere tartea zabala da 7 tantorena, baina partidak bestelako norabidea hartu duela esan genezake. Jera gehiago ari baita erasoko pilotetan asmatzen eta baita lehen aipatu dugunez bere buruari erasorako abaguneak sortzen ere. Eta orain gorrien erasoaren menturan eta gehien bat
defentsa lanetan aritzera behartuta. Partidaren lehen erdi luzean ez bezala Ainhoa eta Amaia horretarako. Eta horrek erakusten du binakako partidetan ere saketik asmatzeak eta sake alde izateak laguntzatxoa eman dezakeela, ez da ondo dakizuenez banakako edo lauterdiko partidetan bezain erabaki horra sakea binakakoetan, baina aurrelari erasokorrak ditugula kontuan hartuta abantaiatxoa ere izan daiteke sakea duenarentzat. Tanto piloteatuari gara ikusten eta une batean aurrealdean ere erosi amarra izan dugu. Pilota aurrean izan baitute laurek ere oso aurrean. Tantoa jabalduta dago orain. Atzelariak jokoan sartzen eta aurrelariak atzelariei aginduak ematen. Ainhoa sartuko da lauterditik, urrundik, pilota ezkarreratu guran. Leirek egarki atzelatu du, ezkarparet handiegirik ezpaitu harrapatu beste. Ainhoak jotako pilotak eta orain herriz ere bien tartea jaisten saiatu da Amaia. Eta partidan galdu duen lehen pilotaren antzera, hau ere txapapera joan zaio. 11 eta 17 beraz. Antonetan ere bazteko kehen zuloa, aurrean gainean izan balitz defentsarako ez zizkiolako bat ere lan erraztak jarriko Gerari, baina ez du asmatu. Bien tartera jaisterako garaian Amaia Arrastiak. 11 eta 17, 6 tantora hurbildu zaizkie markagailuan Inturriaga eta Galeano, Ruizta Infanteri eta Arrastiari, eta orain behar bada zalantzak ere eragiten hasiko zaizkie. Txokoan gaizto moztu jerak eta Ainhoa ezkerparetara itxatxitako pilota hori ekartzerik ez du izan. Txapaino baitu. Ainhoaren defentsa saialdiak. 12 eta 17. Azkarrera baki du. Euren 12. tantoa orain Gera Iturriagak eta oro bat alde horretatik Idal berbera edo bertsua ari dira jarraitzen tantorik gehienak, piloteatuak ez diren tantorik gehienak, harrapatu bala bukatu ari dira gaur ere hoi bezala aurreko kuadroetan Gera eta Ainhoa, eta pilotaka da oso gutxiren bidez erabakiako tanto zenbait ikusteko aukera ematen ari zaigu. Hala aritzeak. Zabalean jokaldi gaiztoa Ainhoak eta eten dute. Gorrien tanto bolada eman korra, 18 eta 12 eta uste dut Ainhoak Leireri gurea da esan diola, euren aurreko pilota alegia kantxeratzea erabaki dute. Ainhoak eta Amaiak. Eta berriz ere sakea eskura. Otxandiarrak sake gaizto atera du bosteterditik Leire Galeano beraman. Sake bueltan txokoan luze moztu eta tantoa lortu du Gerak. Gerak ez. Ainhoak eta Gerak horrezakit. Bizkarrean osatu duen kolpe txarren bat hartu bere burua lurrera bota duenean. Zutitu bezain pronto bizkarrera eraman baitu eskuetako bat. Hola nahi ere baditu di jokoan jarraitzeko ez duela inolako eragozpenik. 19 eta 12 berriz ere auspa eman dio Gerak Leireri. Benga Leire esan baitio. Ainhoa sake atera zera torri aurretik gaizto jarri du. Sake azkerparetan Ruiz da Infantek eta Gerak ez zarregiterik ez, Gerak ez Leirek ez zarregiterik ez.
ezker paretatik sake ateratzeko 20-12. Sakez lortu duen, 3. tantoa izan da. Urdinen 20. Leire Gainoari pasa dio pilota eta badator. Bizkaitarra beste sake bat ateratzera. Ardi-ardiko atera da orain. Ezker paretan jo ostean darra galdu baitu pilotak eta ardira egin. Eta bada piloteoan zain den nagusi, ezkerrera baztertu pilota Leire Galeanok orain zabalera ireki Gerak, txokoko dejada Ainoak. Gerak ekarri berriz ere hanketara, baina ere eraman eta zabaleratu. Ruizten izantek atzera, aire sartu da Gera eta gero Ornabikoa egin du Ainoak, keinu egin du gero barkamen eske. Naita ala atera ez zaiolakoan, baina keinurik egin izan ez balu. Nik behintzat nioken nabarituko ies egindakoa izan dela. 21 eta 12 finalerako txartela emango dio bikote garaileari gaur hemen 22 egiteak eta eskura dute Ainoak eta Amaiak. Etzi Labriten aritzeko txartela kantxaren erdira. Ainoak erasokor ari da, azken tantoa izan daitekeen honetan ere. Zenbaitetan pilotariak erarik onentsuenean emana izaten dio partidari bukaera eta behar bada horretan saiatuko da. Doi iritsi da Amaiaren pilota frontisera, gero txokoan luze utzi. Baina bietako inorrez Gera ez Leire, ez da pilotara iristeko gauza izan eta ez da ondorioz altxatzeko gauza ere. 22 eta 12 amaitu da. Ados pilotaren San Fermin torneoko finalardia eta beraz Etziko Iruñeko finala zehaztuta geratu da 22 eta 12ko emaitzarekin. Bertarako txartela lortu dute Aino Ruiza Infantek eta Amaia Arrastiak eta orduan Etzi goizean Maite Mujika eta Magi Barrokal, hobesan da, Magi Barrokal eta Maite Ruizte Larramendi Mujika izango dituzte zain. Eurek orain 2 aste lortu baituten finalerako txartela ligaxka lehendabiziko postuan amaitu eta gero Eulaten azkar-azkar partida gutzi dizkigun zenbakiak errepasatuko ditugu. Ainoak egin du laukotean tantori gehien eta baita gutxien galdu ere, pilota bakarra galdu du eta mordoska batekin moztuta 5, atzean 4, Iruna Sakez eta Zabalean, beste bide jadaz eta bana bibaretaz eta bakarra bibaretaz. Amaiak bakarra egin du, Uraxi hausaz lortu du eta 3 galdu ditu. Leirek ere horiaren laguntzaz lortu du tanto bat eta 2 pilota galdu ditu eta Gerak bat ere ez du galdu, baina tanto sorta handixko bat egitea lortu du, garaipenerako adina izan ezpada ere. Bana Zabalean dejadaz, biparetaz eta atzean, eta beste 3 moztuta. 56 minutu eta segundo 2 iraundu partidak eta azken emaitza 22 eta 12koa izan da Aino Ruiza Infanteren eta Amaia Arrastiaren alde eta garaipenarekin ostiral eguerdian Labriten egoteko txartela eskuratu dute. Etzi ere bikote zaila izango dute parean, Magi Barrokalek eta Maite Mujikak osatua eta ea bada zer dioten bi bikoteek.
Neskak, partida gogorra izan da, baina tantoak azkar erabaki dira. Bai, oso gogorra, bero iten dau frontoian, eta gero, partiden akumulazioagatik nabari da, baina, uste dut konzentratuta sartu garela, hasieratik ipini jaku maldan gora, baina, horre utzi behar zan, eta, oso pozik. Partidaren hasieran erritmoa ezarri diozu partidari eta horrek eman dizue aldea hainbatean, gero bigarren erdian hurbildu zaizkizue eta hor zalantzak sortu dizkizuetenean ere eutsi diezue partidaren amaieran. Bai, hasieran, igual sakiakaz min indotzen leireri eta gero lortu dute tanto batzukitea, baina gero amaiak bai oso ondo mobidu dau eta mabi bat edo jarri gara, gero egie da, faiotzu batzuk bai indoguzela eta beraiek partidan sartu direla, horre eurin maia emon daurie, baina eutsi dotzegu, oso harro indako lan horregatik, ze pasan partiduan erremonta hauen jozkoen, orden oso harro eutsi dotzeguleko. Amaia, zeukatzean pilotari eman egin diozu eta askotan leireri lanak eman dizkio horrek. Bai, esan duena Ainoak uste dut oso ongi sartu garela hasieratik partidura, eta egia da defentsan oso ongi zebilela haiek, baina gure jokoa egiten, haiei mugitzen, eta Ainoa tantoak bukatzen aurrean, eta Garaipenari esker Retziko finaletako sailkatu zarete, Maili eta Maite zain, hori ere partida gogorra izango da. Bai, hori da, ez azkenean lehen partida haien kontra jokatu genuen eta galtzearen ondorioz beste 3 partido jokatu behar izan ditugu finalera heltzeko eta orain ikusi beharko da nola heltzen garen finalera, ez dugu asko berreskuratzeko, baina Astean 3. partida izango duzue, baina nola bukatu duzue fisikoki? Hori da, berreskuratzen garen ongi eta finalera iristeko gogoarekin. Bada, finalean gauzak nola irten diren, eskerrik asko neskak. Hauexek garaien hitzak eta berehala etorriko zaizkigu Jera Iturriaga eta Leire Galeano ere badatoz bertara. Jera eta Leire. Neskak hasieran ies egin dizuete markagailuan azkar eta gero ezin izan diozue buelta eman, zabaldutako zuloari. Bai, hasieran hor nahiko tarte handisa sartu dozkue. Ondo, nik uste dute laurok ondo hasi gala, baina ez dakit suerte txarro, ez dakitzela esan, eren alde jundia tantuak, eta hor nik uste dut partidua hor kukakula. Sake oso gaiztoak jarri ditu ezkerparetara Ainoak eta asko eraman dituzu, baina gero sake bueltan ere berak zuen erasorako aukera eta gehienetan ez du barkatu. Bai, sake honak bota ditu gaur, egiz esan lortu dut batzutan 3 bat faiau ditut, bestetan lortu dut asmatzia eta txarra ezitxia, baina gero egisa batzutan erreselagatzen ebala berriz tanto itxeko eta hor behar ondo aprobetxo da bela Ainoak. Gera alere, partidaren bigarren erdian zertxo baita aldatu dituzue gauzak, gainera joan zarete eta zalantzak eragin dizkiezue. Bai, nik uste eske hasieran sensazioa raroa zen, ez ginen gaizki ikusten, bakarrik beraiei ateatzen zitzaizkiola edo beraien alde, atzetik inizen da suerteko guztik txosta jotzen zuela txapagaineko guztik gaur, denak ziren beraien alde eta holaxe izaten da guk erdin hautsi diute, kriston aldea eta diute eta gero saiatu baino aldea handia zen. Saketik asmatu duzu eta jokaldi batzuk ere egin dituzu. Pentsatu dut pozik izango zarela horrekin. Nik uste berdindu dela eta hor aukerak eukitula, baina tarteko aldea handia zela eta gaur gehiago izan diela eta ez da hola bestek. Pena aurrera jarraitzeko aukerarik ez izatea, baina uda luzea da eta berehala mastrasa dator. Aukera politia zen eta arriskutsu aldi beren, rodaje geixiokin heldu die beraieke, behitik gora, guk aukera edo bala bakarra ginen, iraziezke ongi atea zitxekena, ez da ongi atea, baina zoriontzea tokatzen da eta final hon bat ikusteu. Mastrasa ere badator laster, aukerak badira beraz, kantxan bai, uda bete-bete jarraitzeko. Guain, atxeden pixkoate bai, pixkoat ideiak eta gorputzaldie pixkoat preskatzen duen eta udai ekiten diun. Edarki Baneskak, eskerrik asko eta lehen bailen altxaburua.
Bale, osongi. Hau esek galtzaien hitzak, eurek bala bakarra izan dutela esan digu jerak, final erdietan sartu dira gaur eta irabazterik ez dute izan, pena izango dute, baina hemendik aurrera ere bat aukera gehiago, Mastersa ere berehala izango dugu gainean, freskatzeko tarte pixka bat ere bai, eta atsedenaren ostean jera ere indar berrituta itzultzen den kantxara bere onena emateko gogoz eta hoi bezala grinatxu. Hemen beste partida bat ere izango da, Garf enpresarena guk ez dugu emango, eta agurtu aurretik ondorengo hitzordu bat zein den gogorarazi behar dizuegu. Ostiral eguerdian izango dugu San Fermin torneo honen finala, Binagako torneoaren finalean Maili Barrokal eta Maite Ruiz de Larramendi Mujika ariko dira gaurko garaien aurka, Ainhoa Ruiz de Infanteren eta Amaia Arrastiaren aurka, baina final horren aurretik beste lehiaz kanpoko partida bat ere izango da, bertan Leire Oskozek, Natale Aranburuk, Naroa Agirrek eta Leire Galeanok jokatuko bide dute, bikoteak oraindik ez daude zehaztuta, baina horien berri izan bezain pronto, Ados Pilotaren sare sozialetan izango duzue horren gaineko informazioa. Jaialdia ostiral goizean 11:30 aurrera hasiko da, eta 11 telebistaren bidez zuzenean ikusteko aukera izango duzu, eta baita nola ez Ados Pilotaren YouTubeko kanaletik ere. Besterik ez gaurko plesakatik, plazarra duzue, ostiral goizean izango dugu berri Iruñetik, elkarren berri, ordu arte, arratsaldeon, ondo izan.